goizeko 10 eta ia 6 minutu. Euskadi Irratian Faktoria, Manu Etxezortu. Egunon denoi, zer moduz zaudete, ondo bizi altzarete. Irrati denboraldi berria, dultzaina doinuz hasiko dugu. Astegun buruzuria da hau, baina zergatik ez eman jaikutsua, zergatik ez hasi Faktoria dultzaina edo atabal soinuz, goizetako Diana balitz bezala. Goazen zuzenean Nafarroako hiriburura, hasi nahi duzuenean hasi. Hau gozamena, Iruñetik, Nafarroko hiriburutik zuzenean aritu zaizkigu Haizeberri taldeko dultzaineroak. Iruñean bertan duten egoitzatik, Aitor Perez eta Jose Javi Razkin dultzaineroak eta Josu Arias atabalaria. Eta Jesus Artetxe eta Xabi Gallastegi lankidea joan dira Iruñe aldera. Jesus, kaixo, egunon? Egunon, Manu, eta bai musika ederra, ezta? Gaur irrati urteari hasiera emateko, ezta? Iruñetik bertatik gainera. Zuzenean, Aitor Perez, Haizeberri taldeko dultzaineroa. Aitor, kaixo, egunon? Kaixo, egunon, Manu. Aitor, eskerrik asko zuekin izateagatik. Bai, zuen etxera joan gara, zuek ezagutzera. Baina batez ere, arrazoi bategatik, 10 urte bete ditu Haizeberri taldeak, eta urte hurrena behar den bezala ospatzeko disko atera berri duzu, ezta? Bai, hori da. Bueno, nolabait urte hurrenerako gauza bastante bainituen pentsatuak, baina pandemia heldultzen, eta orduan nolabait urte hurrena egiteko gauzakian bakarra geneukana, ez? Edo gure aldetik, ez dakit, baimenik edo restrikziorik gabe geneukana, zen diskoaren asuntua. Eta basaten bezala ahora honunka, eta orduan, heldu ginion proiektu honi, ez? Bai, gainera izenare egokia ipini diote, ezta? Auzolan, uste dut horre lagun artean, eta jende askok hartu duela parte, zuen disko berri honetan. Eta guk pixka bat entzun dugu disko hori, horko pieza batzuk, lehen entzunaldian gauza batek ematen du atentzioa. Badirela normalean dultzainaz, jota entzuten ditugun Diana, Kale Jirak, peinen abesti horiek, baina bestelako kantu ezagunen bertsioak ere bai, nola aukeratu duzue errepertorioa, ezaiguzue? Bai, diskaren asuntoarekin jasiratik pentsatu genuen olako musika batzuen bilduma bat egitea, ez bakarrik zenbaitetan geratu, baizik eta nolabait heldu hainbesteraino, baina bai piezak gutxitan, ez? Eta ordan horregatik, alako popurri batzuk sartu ditugu, hori adibidez Iruñeko San Ferminetako peinetako ereserkien popurri bat, edo gero adibidez euskarazko kantuen popurri bat egin dugu, eta nolabait bi gauza hartu egin nituen, ez? Alde batetik euskarazko kantuak eta gero kumbia ritmoa. Ordan biak nahastu egin nituen. Eta, lako zenbait egin ditugu, adibidez beste batzuk, dultzainerkin jotzen ditugun dantzen mix bat, edo goitzeko soinuak edo Dianen beste pupurri bat. Eta ordan, nolabait horrela, abarkatuz, ez, hainbat esparru, ez, normalean agian heltzen ezinezkoa garena heltzera guztiei, ez? Bai, Aitor, diskoan dultzaina da oinarri, bide batez, dultzainero esaten dugu, baina, Nafarroan gaitero esaten zaio dultzaineroari, ez da?
Bai, bueno, hemen ez dakit bi izan ditu gure musika tresnak, ez? Hola, Euskal Herri mailan normalen dultzaino bezala ezagutzen dena, baina Nafarroan tradizioz gaita ditu izan zaiona. Besterik gabe, bueno, olako sinonimo bezala hartzen ditugu, ez? Bai, agian akademikoki formalagoa da dultzaina izatea, baina, bueno, gure egunerokotasunean behintzat, gaita gaiteroak edo, bueno, hola ditzen diogu baita. Esaten zenidan, ez da, Aitor, barkatu, Manu, gaitero hitza behar bada, hizkuntzaren ekonomiari lotuta dagoela, ez da? Errezagoa zaigula dultzaina hitza baino, ez da? Agian Euskal Eremutan dultzaina hitza geratu da, bagian euskarazko, ez, hizkuntzaren gatik, baina Nafarroan, bueno, batez ere erda elizunen gatik, agian gaitaren asuntoa, ez, gaitaren kontzeptua gehiago geratu da. Baina, bueno, gu bezala, guk sinonimo bezala hartzen ditugu biak. Bai, bueno, diskoan, dultzaina da oinarri, Aitor, baina bestelako instrumentuak ere badaude, bateria, tromboia, gitarra, zergatik laguntza hori? Dultzaina bera bakarrik igual gogorregia egiten delako, edo? Bueno, bai, alde batetik bai, ez, ja, dultzaina beraz, ja, nahiko gogorra dantzateko, baita dultzainora garen hori ere, eta orduan, bueno, nola baita hartu nahi gintzen beste soinutasun batzuk, ez? Adibidez hemen dultzaina jotzen egon den Jose Javier ere, gitarra egon da jotzen. Bai, kaixo egunon. Kaixo. Bai, esperientzia bikaina izan da, pues, beti entzun izan da gaita formatuan, ez? Abestiak bi gaita eta tabal bat, eta pues, Aitorrek esaten duen bezala, eman nahi genion, pues, haize berri bat asuntuari, eta pues... Taldearen izena bezala. Hori ba, eta egin genituen pues, abesti batzuk gitarrarekin, ere akordioarekin, kajon flamenko. Bai, eskaten eta izartu du. Eta bueno, pues... jendeak entzuten duen, da, bueno... Gustoko duen. Eta diskoa kaleratu berria, ez da? Ze, abuztuaren 27an, edo, kaleratu zuen, berria, labetik irten berria. Manu, bueno, hemen gaude, Donibane auzoan, Iruñean, ari gara Iruñatik zuzenean gaur, bertatik, eta, bueno, dultzaina eskola ere, baduzu ezuek Aitor eta Jose Javier, nor animatzen da gaur egun dultzaina jotzen ikastera? Ez dakit, behar bada, lehengo edo bada gazterik etortzen zaizuen, aizu, eman nahiko nuke izena hemen dultzaina jotzen ikasteko? Pentsatzen dena, deusten dena, baina gazte gehiago etortzen dira. Bai, adibidez, bueno, hemen gurekin dagoen Josu Atabaleria, 15 urte ditu, ez? Kontxo, 15 urte? Daldean denetu egitako. 15 urte, eta hasi zan, zemat urterekin hasi zan, esan zigun? 7 urtekin hasi zen. 7 urtekin, pentsa, Así que, bueno, detari dugu, baina bai, jende gaztea animatzen da. Gure taldean daukana da, gehienok, hori, gazteak garela, edo, bueno, hola, konparatuz agian beste talde batzukin helduagoak direnak, ez? Gurean behintzak, gaztetasun hori mantetzen da, eta, bueno, nolabait horrek ere esan nahi du, musikaren etorkizuna pixkat bermatu dagoela. Aitor, falta dituzuen neskak, hori da, neskak, ez da? Hori da, neskak zer. Bai gurean eta bai guztietan, gure taldean bi neska ditugu bakarrik, baina ez dakit, tradizioz gauza guztiken bezala, ez? Gizonezko egin izan ditugu gauza pila, eta ordan, bueno, ez dakit agian, erreferentze gabeko zeo zer izategatik, ez? Agian neska gehiago baldin badira, animatzen badira jotzera, gero horrek ere agian beste batzuk animatzeko, ez dakit, dei bat izan daiteke. Izan daiteke. Bueno, Aitor, dultzaina festetan entzun ohi dugu, eta pandemiaren eraginez festarik izan ez denez, nahiko geldirik egon zarete, dena den buruan baduzue data bat, urriaren 8, ez da? Egun horretan sortu zen taldea, orain dela 10 urte, eta egun horretan kalean jo nahi luke haize berri dultzainero taldeak. Bai, bueno, ustez, ez, pixkat diskaren aurkezpen bat, kontzerturen bat egitea, eta, bueno, datarren inguruan egiteko. Segurazki, 8an ikuste ostirala, osteguna da urten, eta ordan, hartuko dugu asteburua, ez? Eta segurazki urriaren 2an egingo dugu, oraindik pixkat hasi gara, ber nola dagoen munduan hortorako, ez? Baina beze egin dezakegun, baina, bai, eta orduan, bueno, bintzak kalean, eta, bueno, erraldoi batzukin, eta dantzatale batzukin. Pixkat, baina hori, Iruñeko aldezarrean gazteroen parantzan olekuren baten ola egitea. Bueno, Aitor eta Jose Javier, eskerrik asko gaur gurekin egoteagatik, denboraldi berria hasi du gaur Faktoriak eta Euskadi Irratiak, eta erabaki dugu, diana batekin hastea, eta dultzainero talde batekin, haize berri taldekoekin. Ze joko diguzu amaitzeko, Aitor?
Bueno, orain joko dugu azken pieza, izango da kalejira bat, hain zuzen, Haize Berri dultzaineroak deitzen da. Juan Ignacio Peñalba dultzaineroak egin zigula, Errioxako dultzaino bada, gure laguna, eta orain dela urte batzuk egin ziguna, eta pentsatu dugu egokia izango zela pixkat gure izena, ez? Pixkat gehiago mantentzeko oraindik, holako, gure ereserki modukoa edo jotzea. Bueno, zuzenean, Nafarroko hiriburutik, Haize Berri dultzainero taldekoak nahi duzuenean. Bai, orantxe hartu dituzte beren instrumentuak, hemen, eta bere alaxe hasiko zaizkigu, hori, putze egiten eta tabelariare, hemen txe. Horixe da, behar den bezala bukatuz. Donostiatik bezarka handi bat Iruñeko Haize Berri dultzainero taldekoei. Aitor, Jose Javier, eskerrik asko. Bai, beno, eskerrik asko. Hori da. Jetxus Artetxe, gero arte Jetxus. Gero arte, gero arte. Goizeko 10:17 minutu, iragarki itarte bat, eta Laster segiko dugu Euskadi Irratiko Faktorian. Badakizue, hemen izaten gara, ordu bata iritsi bitartean.